kulturala. Bueno, ongi etorriak, Marruma Kulturalen beste podcast batera. Denbora bat isilik egon geran arren, berriro hartu dugu martxa aurtengoan, eta gaurkoan super ongi hasteko, Olaia jantzi dakagu gurekin, eta lehenengo abestia joko digu, ezin naiz gelditu. Pauso urduri batez zara ego nire buruko amildegiak zen bertigo nahi ez dudanik ez dut egingo berriro nahi ez dudanik ez dut zergatik ninduten emakume sortu nire burua ezin dut hainbeste zigortu saiatzen ez denak ezin dulako lortu saiatzen ez denak ezin korapioak askatuko ditu barrenetik anustu bizirik sentituen hasi ez gero ezin naiz gelditu nire ahotsak korapioak askatuko ditu askatuko ditu askatuko ditu askatuko
naiz gelditu, ta ezin naiz gelditu. Ta ezin naiz gelditu. Esker. Bueno, ze polita abestia. Mila esker abestia bengatik. Gaur, esan beharra dago, kotxean ekarri nauzulatzuk, lesakatik onaino. Bai. Eta kotxean aprobetxatu dugu pixka bat, elkarrezketa hau lantzeko, ez? Eta galatu dizkizudanean kanten izenak, esan diazu hau maian ditzen zela, hasiera batean. Baina, gero ezinez gelditu jarri diozu izena bezala, eta zergatikan? Maiane deitzen diot nik, azkenin nire lagun handi bat da Maiane, eta bertxotan ibiltzen da, eta idazlea da, eta horrela, eta behin sola esin, beti nire beldurre eszeniko guztiari buruz sola esin, ez dakitze, eta gero ateri zen teman, gustatuko zitzaidala berak nozpait kantaren bat idaztia, bertxolaria dela eta holako birtude hori badula. Eta justo, solastoa genuen gai horreri buruz, bapatin urrengo astin dortzen zaite, indizut kanta bat. Eta justo hori ez, nire beldur guztiari buruz, eta ez dakit. Bai, hori izan zen bere izan eretza, kontutan hartu zuen justo lehenago solastoa genuen tema hori nire inmertze suposatzen dian hori ez, beldur hori, eta nola ateri duen kanta horretan, bai, horregatik ditzen Maiane, bai. Haze polita. Bale, eta, hemen galetu nahiko nizuke, zure musika munduan daukazun eukide dituzun astapenei buruzkoa. Galetu nahiko nizuke gai buruz. Nola ikustuzu zure burua? Nola hasi zinen musika munduan, edo? Egiarran diziguzin atentzioa deitu dit beti, nire gurasuk ere, nire amari adibidez beti gustatu zaio pila eta bestia eta horrela, eta beti itxin izan dugu afiziori adibidezko itxintaio bat eginen, eta bengak, ze abesten dugu beti. Beti zen hori, eta beti duo eta bigarren ahotsa sartzeko itura hori baduzun berak beti, eta nik ere hola ikasi nun egiarran bigarren ahotsak ateitzen taula, eta gero txikitan jotzen un treketixa, hori, edozin aurrek ez, musikan aldun bide tipiko hori, eta urteetara gero lagun batekin pitxikin eta hori hasi kantuzar bazkarik eta horrela animatzen edo, animatu kantatzen. Eta hortik, hori, musikakin gero eta lotura gehiago, eta azkenen haunitz gustatzen zait, eta ni bilatzen dut beti denbora hortako hola izan du da, ez dakit. Naturalki sortu zait, nik uste ez dut deus ikasi bere txikita deus, treketixa pixko, eta... Bai, eta gero treketixa ondoren, ez hasi zinen, gitarrarekin lehenago edo bateriarekin lehenago? Bueno, hasi, nire aldetik, nire airera, azkenin afizioz, gitarra lehenengo, eta ederki kostatzen zait oraindik. Bateria da hor dut, egun ematen gustatuko zitzan, norbaitek irausti ere, ze bakarrik ikasteko ere da prozesu askoz mantzogoa. Nik dentik pixkota duten guztia, nahiko nuke ikasi musikan beti. Esan ezakegu jotzen zula trekitixa, gitarra, bateria, eta instrumenturen bat gehiago baukatzu hartikan? Arrautza. Arrautza, hori da? Ez, hori ez da... Ez. Perkusio gusten zait, hau nitz. Kajarekin ere gutzetak dut, bitxirekin jotzen. Bai. Eta gero melodika aipatu dut lehenik kanpoan. Hori ere... De salseo, ez... Jakin ez dakit, berez. Ondo da. Belarriz, bai. Bale, ederki, orain urrengo abestiarekin jungo gara, urrengo abestia isilka deitzen da. Eta galetu nahiko nizuke, kanta guztiekin nahiko nuke, hori pixka bat, nundikan datuzen kantak edo kontatzeko labur edo nahi duzun bezala. Lehenengo diskako kanta guztiak sortzeko momentun, nintzen hori sartua musikan kriston pila egunero dedikatzen izkion ordu haunitz, aukera banun. Orduan, ezakit, naiz bastante beti jotzen dut tono tristetara eta tono melankolikotara eta hola, badut fama de depresiba kantatzen bino. Eta erabaki nun, horreri buelta eman barra niola ez, eta bertze ritmo bat edo sortu barra nula. Eta, ez dakit, gaia sortu zen, momentun hori nulako burutan igual ez, pixkot, da, pixkot mundu hotz, eta erretzen ari garen mundu honetan ez, sin más, mundun kontra, nitan mundun kontra. Oso ondo, hola behar da. Bale, nahizunean isilka jo eguzu, mila esker.
galdo badu, bihurtu bada eguzkia, ilargiaren esklabo. Mi esker. Jo, ze guai. Bai. Ze guai, bai. Bai, gainera diskako kanta entzun da ere, bapatean hori luperrekin, kriston Ez que, a ber, aldaketa pila. ez zintzena izan zen diskul sonatzea hor, gitarra bat, punteoa, dena zuri esker, garbi dago. Eta, karo, nik defeintu barra nun, direktu ere, zerbait inbarra zen. Ba, perfecto, superondo dago, bai. Bai, bueno, diskoaz gero itzen dugu, benetako bat apuntatua, baina nahiko nintzuke galdetu sorkuntza prozesuari buruz. Hau da, bueno, lehen egontzea kontatzen, ez? Lehenago egiten zenitula gauza gitarra eta hotxarekin eta horrela, baina orain bapatean hori luperra iritsi da, zuri bizitzara, ja du eta denbora bat, eta ja lokuron, luperrakin. Osea, bueno, kontatu pixka, nola sortzen duzu edo zakit, nahi dezuna. Bai. Musika sortzen hasi nintzen hori da gitarra eta hotxakin bakarrik. Hasi nintzen gitarra pixkotik hasten nire airera kantatzeko gustatzen zitezkian abestik eta horrela. Gero, hori, beti zerbait gehiago bila, sortzeko, hasi nintzen kantak sortzen eta hola, eta sortu nituen kanta pare bat horrela. Gero, gustoko nun abeslari bat, hasi zen, berak itentzun luperran movida hori, eta Ze abeslari, za? Iseo, bai. Hori. Berari zautu nun, eta egiarran deitu zian pila bat atentzioa. Eta gustatu zitzean pila bat, eta nahi nun katxarro hori erosi, bai. Bueno, ez nun katxarro berdina erosi, denbora luze batin ahorratu eta gero erosi nun bi kanaleko luper pedal bat. Eta berda mundu bat, azkenin da, erosi nun superkonten, hasi nintzen egiten, eta ez nun bat ematen. Azkenin ikasi behar da, azkenin da lehenbizko katxarroa nola, osea, aparatoa honek nola funtzionatzen duen, eta bigarrena kuadratu dena. Izan da prozeso bastante luze bat, nola gustatzen zaiten, eta hori... Zure modura hartu diozu, hori esatekin una lehen ez, ritmoa eramatea oso zaila da, gauza hauekin, eta hori. Gero nik ezagit ezautzezun ta sultana... Bai. Ja, imaginatzen zaitut, bera bezala bateria montatuta, gitarra, bajua, eta ja, kanta guztia sortzen horrela. Ez neska horre jotzen dungi instrumento guzti jotzen txua hitzongi. Nik hori ez dut ingo bueno. Bai, azkenin ere modura, bai. Bai, zure modura hori da, kontua hori, azkenean ikasi behar da, manuela irakurri behar dezut, baina gero musikalidadea ere badu beste modu batera sortzen dira kanta honekin, eta gero ere, sorkuntza aldetik eren nizun galdetu, lehenen aipatu dugu Maianekin sortu zen dula kanta horren letra, baina badakit badagoela jende asko, zurekin ere bai letrekin eta bai sortzerako orduan lagundu izuna asko gauzak egiten. Bai, azkenin badut kriston zortia hori, artista zinguratua bizi naizela, eta diskako lehenengo bi kantak adibidez dire Omarrenak, hori, azkenin nahi... Hemen daukago Omar. Hemen dago Omar, bai. Hortxe, pintxo jaten Hilda bat edo zakizari den jaten. Eta azkenin, musika sortzeko momentun bai hortzagola nerekin, genuen lokal bat entxaiatzeko eta hola, eta bere biltzen zen lanin hor, eta denbora hori guzia ni musikakin, eta nola idazten duen poesia eta horrela pila bat, hori, hainen ongiz ezagutzen zian bapatin botatzen zian kanta, eta erraten, nondik ateizu hau, ez? Omar ezagututa ere, esaldi potoloak beti, hori seguro, bai. Beti, isik ez gara galditzen, ez. Eta gero hori, bainat, nola ez aipatu, denak den isek ere ensaitu du nerekin, azkenin diskun ere intzen un bajoa grabatu zenun zu. Bueno, gero, Alinarekin ere bakit ere kantatzen eta... Alinakin kantatzen dut, Alinakin beti... Gero Pitxirekin ere, gauza pila oso. Bai. Azkenin aldin guzia eta inguruko jende guzia... Bai, eta ero letren aldetik, Maian eta Omar eta zaparte nabe gehiago... Ozakitu? Ez dut uste. Uste nun askoz gehiago izango zirela. Ez. Edo zinak nahi badu idaztia, nik eskertuko txut, bino. Ez momentuz Maian eta Omarrek, bai. Baina, bueno, lesakan aurki ez dut errelako ezakite urtetan zehar, junden esplosio txiki hori, sortzera jarriak bezala jende bat, eta oso polita. Gazte kuadrieban nik uste bagarela ja lesakan musika mundundo alde batetik edo bertzetik ez, izaten alda txaranga bat, edo bertze rock talde bat, edo bakoitza berin, mino musikan gabiltzanak, eta elkarreri zautzen garenak orduan, azkenin, bai, polita da elkartzia, eta
guk adibidez taldea, pitxikin duten taldea sortu dugu bajoa, bateria, aizizki instrumentu dena eta denak errikuk ara. Errikuk edo ondoko errikuk edo hori polita da bai gustora. Aitz gustora. Bai, badarki. Orain, urrengo kanta joko dugu, Damuarena. COVID-19 nazkarri horri dedikatua edo, garai horien sentimendu horiei dedikatua. Eta, ez dakit, zerbait aipatu nahi bazu, edo kanta berak hitz egin dezala, o... Bai. Zu, Damua, zuentzako. Bai, hola egiten dut. Zuten agintaria Iegingo zareten bertzela Baina nork dio bizitza eriotzarik ez da dela Baina nork dio banaiz, zein izanen naine damua, ilartean bizitzea, hilik ez bizitzeko, eta bizitzagatik hiltzen banaiz, zein izanen naine damua, ilartean bizitzea, hilik ez bizitzeko. Hilak agertzen zaizkit ametxetan Erranez bizi zaitezte bizi denbora duzuen bitartean Hilak agertzen zaizkit ametxetan Erranez bizi zaitezte bizi Pasa ondotik gau batzuk ontziritsi naiz Iritzi bat hau dena hotz ikusten dut Bizia motz ikusten dut Pasa ondotik gau batzuk ontziritsi naiz Iritzi bat hau dena hotz ikusten dut Bizia motz ikusten dut Eta bizitzagatik hiltzen banaiz Zein izanen naine damua Ilartean bizitzea Hilik ez bizitzeko Eta bizitzagatik hiltzen banaiz Zein izanen naine damua Ilartean bizitzea Hilik ez bizitzeko Edan ura, lasai. Aditzen nahi super garbi eta dako. Bueno. Zene da. Zami ongi. Aitzungi. Ya está.
hori, espero de gustora egotea, eta gozatzen nahi pila bat hemen ere, nik uste, derongatik izin dezake da. Eta, bueno, aipatu nahi nuen hori, COVID-aren asuntoakin, bueno, kanta sentimendu horiek eta eragindakoak, letra gau zurea da ez? Letra da Maianek idatzea. Maianen ara, hori da. Bueno, nik eskatuen konkretuki tema horri idaztea. Zenet, hori sentimendu aldetik izango zen, baina, bueno, COVID-an ni pertsonalki erabili nuen zure diskoa bukatzeko. Horreta zitzein dezakegu gaur, eta hori, kontua da, ez dakit 2 urte, 3 urte zuzetu zen gauza hori, azkenean, hemen daukagu, gero zozketa daukagu, ez dakizuen, baina, bueno, Marruma Kulturaletan zozketa irabazten duenak, galdera bat egin beharko dio olaiari, obligatorio, ezin da, ez no? Osea, bai. Eta, bueno, kontua da hori, nik aprobetxatu nuela, karo, nik azkenean banituen gauza asko nire bizitzan, eta, bueno, zuk ere, eta grabatzen gitu zen nola dela, baina, bueno, geratzen zen nahasteko eta guzti hori, eta bapatean, pues, niri ondoto bizitzaidan denbora hori, nahasteko. Eta, bueno, nahiko nuke pixka eta ipatu, hori diska badaukazu azkenean. Baituzu gero kanta gehiago oraindik ez dakitze egingo dauzun horiekin, urrengo galderetarako utziko dugu hori. Baina, bueno, kontua da hori, ea ze sensazio euki genituen edo garai hortan, nik aipatzeko gauzat, eta orain lupegarekin ikusten zaitu dela kantak modifikatzen, egia da, lehenengo aldiz iritsi zinen eran etxera eta egunean probatzen kantak eta horrela, ez zen eukala oso argi, eta ez dut uste oraindik argi daukazunik kanten estruktura osoa. Ez, aldatu daiteke eta deformatu, eta, bueno, hori gauza polita da, azkenean. Bai, azkenin eri berez, igual hobena teitzen zaitena, edo naturalki sortzen zaiten hori da. Azten aitzen ninja estrukturatzen, eta dena kuadradisimo, eta dena, azten bazaia galditzen ez saldua. Orduan, pues ez dakit, azkenin eri naturalki, egiten duten naturalki eta lasai, eta nire jendin ingurun, nire de zona de konfort horretan, hobena teitzen zaiten momentu dire, orduan, pues saiatzen naiz eta aparato hau erabili eta hau da mekanika pura, ezin duzu honekin, ezin duzu improvisatu nahi duzu bezala, ez? Saiatzen naiz bai, beti, bueno, saiatu ez dut bertzerik. Ze horrelakoa naiz eta hola sortzen, azkenin hola egiten dut, bai. Bai, ez dut garbi. Bai, hori. Jolasten dut bastante. Izan zen zaila, baina, bueno, horrekin egon ginen eta landu genuen. Eta zuk hor kriston lan egin barri izan zenun, argi dago. Bueno, zuk egin zenun, diskoa, azkenean, bai. Ni gero lagundu nizun gauzak egiten, baina, bueno, kanten letrak eta estrukturak azkenean erabaki genitun, modu batera, eta gero kagatu genitun horrela. Bueno, diskoan hemen dagoen Deniz ere aipatu dezakegu, ez dakit zen gehiago parte hartu zuen. Intentzio non, berez diskan parte hartzian nahi nunik, adibidez Alina kantatzen du pila nerekin, eta behintzat bilek ez, grabatu intimidade horretan bilek kantatu gustora, eta Pelaixerek nahi nuen, berak erranazian, eta haietu zen pandemia eta gure bizia, hori. Bueno, eta guk ere pixko bai. Bukatu behar genuen, disko hori ja, eta azkenean bukatu genuen. Bai, azken erabaki genuen benga, dagoen bezala, Kristo molta pila emanta, bai, azkenin kolaborazio egiekta urrengoko. Hori da. Urrengoko gorde genitxun. Bai, egia esateko oso horitzapen hona ditu, grabaziokoak, eta oso garra nago disko horretaz. Nire bai, ahitz eta eskertzizut pila bainat. Bai, momentuko argazki hori bezala ez, osea, kantako laterazio, eta oso polita. Gustora. Bai, ederki. Urrengon kantarekin jarraituko dugu, diska honen parte den kanta bat, Javi Irena, eta nahi batzu aipatu pixka bat historioa edo kantarena. Bai, nik kantan izenak egiarran batzutan direola, Javi, toma. Ez? Hola da, eta beretzat da, kanta, orduan, azkenin, nik lanin beti naiz, beti, 7 urtera maten dut behar berexiko pertsonekin, eta horrela paralisis zerebrala duten pertsonekin. Emozionatzen nahi zaena. Normal. Eta hori, zen erabiltzaile bat, hiltzena, simaz. Eta izan zen pixko nire lehenengo esperientzia hori ez, da zure lanan parte, azkenin beraiek ere hola bizi hori dute eta onartua dute alde batetik. Guri gehiago kostatzen zaigula ez, azkenin, eta nahi izan nion abesti bat egin hori, kostaz zitzaidan, azkenin nintzen supergaztia eta hori, azkenin horitur hartzen duzu, eta idatzi nion berari abesti bat, eta horregatik izena du Javi, bera Javi zelako, eta jazta. Oso kanta ederra da. Bai. Javintzako, gozatu dezagun. Hori da.
Eskerrik asko. Ni esker. Oso nolaia. Ai. Ni esker zuri. Bueno, ez dakit orain nahiko nuke hitz egin pixka bat, zuk ere Bai. Olaia bezala daukazun proiektuaz aparte, ze beste gauza dituzun? Horri buruz, edo pixka jakiteko, edo zenbat proiektu dituzun, edo ezakit? Bueno, hori, aipatuten bezala, lana beti urte desienteia eramaten kiutiten paralisi zerebralan mundu horretan, edo, aspazen. Eta, guenago pausa batin, hartu dut eszedentzia bat urte bat, behar nun, pixko, niretzako ere denbora pixko bat hartu. Eta hori, azkenin horretara dedikatu naiz beti guain arte, eta guain, paron honetan nahi naiz pensatzen, horretara ez bada ez egin gorun ez dakit ere. Horretaz gain musika beti nire denbora librea da musika gehiena, dedikatzen diot denbora gehiena musikari, sortu dugu batukada talde bat adibidez herrian hori, 5 lagunek sortu dugu, gara 5 bakarrik, hori kriston lan egiten ari gara, gauza diren bezala, eta hori, polliki ez, azkenin salseando, hori alden gauza guzitara puntzen naiz, eta kirola ere gustaren zait, ez dut sobera praktikatzen azken aldin, bai, saiatzen naiz nozpenka hori, mendi ere gustaren zait, hori gauza normalak. Eta bateria, jotzen. Bueno, eta bateria nahi dut jo. Irakasle aurkitu beharko dugu. Bai, bira, Norbedo Lima dago pres. Ni badaka bat emat buruan, gero esan gozut. Vale. A ver. Vale? Ederki jarraitzen dugu jotzen? Bai. Irribarre bat kantua da hurrengoa. Vale. Eta irribarre bat, ze irribarre edo? Pues batzutan, hau, bira, egia da ez dut aipatu hau bertzelago matektan ekideatzek, doinua behintzat sortu genuen biek hau pasaz, Omarren itxikilen, eta sortu genuen doinu bat, eta doinu horreri, hori gero hortik egunetera torten zitzaidan doinua, eta letra aterinion hori batzutan ez, ongi pasa nahi dugunin, edo behar dugunin rato bat ona izan, edo irrigin eta hori, edo zen gauzetik ataitzen aldela irribarre bat ez, eta hori, azkenin dena pasatzen altzaizu, edo gota altzara zure bizia dena desmontatua, edo dena, jo kese, beti badaude gauzak irriteko eta beti badaude momentuk hori, eta nik uste inbarra dugula ez, azkenin. Ez haustia deusek irri hori, behintzat. Hori da, beti bilatu behar da, gauza positiboa denari. Hori da. Ederki, zuekin... Saiatu, enpan. Bai, karo, hori, noski. Mira, ez dainen tristia kantabu. Karo. Irribarre bat, orduan. Vale.
jautsi lurrera itxatxi. Salto, egingo dut. Dena erakutsiz naizena sinetxi. Erraza izan daiteke irribarre bat benetan behar denean. Negar motoek ez dute inoiz hartuko irria itoko. Erraza izan daiteke irribarre bat benetan behar denean. Negar motoek ez dute inoiz hartuko irria itoko. Erraza izan daiteke, erraza izan daiteke irribarre bat. Erraza izan daiteke, erraza izan daiteke irribarre bat. Erraza izan daiteke, erraza izan daiteke. Erraza izan daiteke, erraza izan daiteke bat irribarre bat. Erraza izan daiteke, erraza izan daiteke irribarre bat. Ona, Eskerrik asko. bakatu bidazu, ezin izan eta bitatu da beste. Aitzongi eskerrik asko, uste zait firma bat erratutona. Diskun ere kantatzen duzu, aizu. Bai, nitu. Eta hola bidazu grabatu behar izan, borratu dut, de hecho. Ez ba, primeran, benetan. Mezua oso positibo erutzen zaite, eta pila gustatzen zait kanta hau. Eta gero ere, hain nintzen pentsatzen hor, jolasten ari zinenean hor, zure aparailu horrekin. Jo, azkenean hau, dela kontzertu akustiko bat, baina azkenean DJ papera hartu duzu pixka bat ere horrekin, ez? Osea... Batzutan nola komplejo hori izaten dute, batzan kontzertun, kaskuk, eta gero ikusten ez hor du, igotzen volumenak eta bajatzen, eta justa hori, eta ratu egin dut, ez dakit, ze pensatuko duten bertzik niretaz, igual zaitola da. Baina, lehen aipatu duzu, aukeratu duzula munduko kaskorik txikienak, estenatokira igotzeko. Ez, baina, ondo. Behar da konzentrazioa eta ondo entzutea horretarako, azkenean keston lana da. Bai, ederki, iritsi gea, bukatzen ari gera, baina, handik falta pixka bat. Etorkizunerako, ze historio pentsatu dakazun edo egitea, hori jakin nahiko genuke? Sortzen segitu beti, ez naiz gelditu, batut denboraldi okerragu, blokeatzen naizela eta ez dutela inspiraziorik deus. Sortzen ari naiz, orduan, badut laguna handi bat, kepa izena duna, bertza artista bat, egiten du musika elektronikoa eta hola berari gustatzen zaio pila bat, nire bai. Orduan, hasi gine pixko biek salseatzen zerbait egitea, hola, sortu zerbait bien artin, ez, musika elektronikokin eta gaotxak eta nahi dugun guztia. Eta gero, nire bai bakarkan nik ere segituko dut, nire gauza guzti hauekin sortzen, eta sortzen den hori alba diazu lagundu grabatzen, baina? Bai. Zuekin, hori, al fin del mundo. Alden guztia. Egin dut, bai. Gure. Eta, justo egiten ari zinen hori, baituzula momentuak direnak sorkuntza aldetik produktiboa, beste batzuk lehorragoak edo esan dezakegun. Hori, justo goatu naiz, pandemia garaian Pelaiorekin lagunakin hitz egin dula, eta zian, baina, beti egon behar geha orain dakagula denbora sortzen, baina behar dugu ere denbora bat egoteko lasai eta kontemplatzen, eta ideia berriak nahi gabe burura erakartzen, azkenean... Hori da, haun izan gelditze horrek aukera ematen du ez, ingurura begitzeko gehiago, eta azkenen ingurura begitzen eri behintzat, nire egunerokotasunin sortzen zaizkiten gaiak izaten diren ere kantanak, orduan, haun izan konfinamientu niri pasazitzaidan, ez denak itxinen zerratu zimardun musika. Eta ez zidan ateitzen deus. Neri ez da, Agobiatua enzertu ze kantatu behar nun
gustora, pues hori, eta azkenin konfinamendu nenun indeuz, gero hasin, Hori da. Ez, azkenean kantatzeko eta bizitu behar da ere, lehen bizi. Ongi egotea edo Eta gero hortik atera behar dira ideia, nik uste. Hori da. Nik azkeneko 3 urtetan kanta bat egin dut, osea. Hori da, bai, sineste izun dire... Temazoa, baina... Seguro, hori ere sineste izun. Baina kanta bakarrik. Ez, bai, baina hori, osea, azkenean hori pixkatere galdetzeko zenez, osea, sortzaile bezala edo, beti, modan dago galdera hori, ez, dika, sortzaile bezala ezakize. Bai. Baina, bueno, osea, presio hori badago ere, ez pixka bat beti hor buruan run bat, egin behar dut, baina... Eta gero nola etortzen diren ideia berenak gutxien pentsatzen dezunean, hori ere oso polita izaten da. Eta gero ere ikasteko denbora ere hartu behar dela. Osea, azkenen nik gero zituk etxarra guzti hauek intut kanta batzuk, gehiago ere ikasten alduzu beti, ez? Azkenin gehiago jolastu edo zuazi. Erosi du gainera bertze aparato bat, orduan. Begira, zer erosi zu? Caja de ritmos bat erosi. Bueno, ya ez zu imarragoarekin, ja, pupu. Hori, ez dut beatboxa ja utziko dut alde batera. Zebo ez taneria. Baina, bueno, horire ikasi behar da, eta azkenin denbora horire ez bai duzu ematen avanzatu edo ez, azkenin zuk ere ez duzu beti kanta igual, oza, rollo igualeko kantak egin, nahi duzu aldatu, ez? Probatu, orduan posikas berra duzu. Bai, gero, galetu nahi nizun ere, rollo, eta etzen zuen rollo berdin, ezakize, azkenean estilo aldetik edo, bakit galdera mierda bat dela hau, baina beti, osea, nola kokatuko zenuke zure burua edo ze esango zenuke jendeari ze jotzen dezu galetzi zutenean? Gitarra eta hotxaz aparte. Ez dakit, Soy la mujer orkesta, ez dakit. Rigia guztaren zait, batxut kanta bastante ritmo horiekin. Osea, ez dakit gero adibidez, batxut referentziak ere erabiltuztenak ere musika rollo hori ateitzeko edo ez dakit. Gustatzen zait musika estilo bat aditu eta estilo horretan zerbait ateitzea, eta ez beti estilo iguala. Bai. Ez dakit saiatzen naiz, da zaila, bueno. Bueno. Osea, definitzeko modu batean, ez dakit. Ez, lasai, ez definitu, ez okurritu sektoren galdera, eta hori. Niretzako zure musika da, hori momentuan ateratzen dena, eta horrekin ja, nahiko eta soberan. Zu lasai. Bale, bueno, aurrengo kantaren izena, bueno, ispilu parean esan didazu, nik isladak deitzeko esan dizut, esan didazu isladak dituko dizula beniko gara. Bueno, aldatu zakezu, ez dakit. Ez que ni letran izenburutako, osea, kantan izenburutako naiz, lehenengo hitza, osea, estribilloko hitz nagusia, pues hori, pues ez, islada deitzen da pollitago, bai, islada izena jarriko diot. Eta nolatan kanta egu islada, o ispilori begira, edo... Zuk erran diazulako. Ez baina... Ja. Ez baina zegati doka izan hori, edo... Pues nire bizitzako bertze momentu bat, bertze sensazio bat, azkenin ez. Ez zera, zure buruari ispiluan kontatzen zerbait? Bueno, ni edo zein. Vale. Hau niztan iruditzen zait, ez garela gure bururi begitzen. Ez onerako ere, osea... Ez, zein diren gure bakoitza batxun beldurra, bakoitza batxun gauzak ez, eta hortik ikusten dugu mundua. Bakoitzak hortik ikusten dugu mundua, minio, ostia, jakin bar dugu nik uste hori, pues ez, noño den gure problema edo noño den bertzin problema, eta hori ere begitu behar dela, ez? Eta orduan, pues hau niztan da, nago neri begira, nere bururi begira, eta ez dakit norden parin dutena. Piskot hori. Espilu bati begira, hauza asko ataik duzu, Jode baietz. Bai. Bueno, joko diguzu kantoa? Bai. Venga, zuekin, ispilu parean isladak. Isladak.
ikusia dugun notz baita bapatean ez ustekoa. Ispilu parean nago, bapatean ez ustekoa. Ispilu parean nago, aita bapatean ez ustekoa. Ispilu parean nago, bapatean ez ustekoa. Ispilu parean nago. Bindirarum, dararum, birara. Ispilu parean, birararara. Nola da posible, nola da posible. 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 Orain ez konturatu izana. Nola da posible, nola da posible. Aita bapatean ez ustekoa. Ispilu parean nago, bapatean ez ustekoa. Ispilu parean nago, aita bapatean ez ustekoa. Ispilu parean nago, bapatean ez ustekoa. Ispilu parean nago, aita bapatean ez ustekoa. Listo. Hor bukara pizko. Ona. Bueno, hauek kanta berria dira, azkeneko bi kanta hauek. Bai, azkeneko bi kanta bai. Vale, oso polita. Eskerrik asko. Bai, sustekoa batean. Susteko igual ere, más que islada, Bai, egia da. Vale, orain, zozketaren momentu eritsi da, zuek justo berriak zerate, baina zenbakia badaukazue zozketarako. Kontua da, zozketan diskoa tokatzen bat zaizue, 2 diska zozketatuko ditugu. Galdera bat egin behar diozue Olaiari, bai edo bai. Ezin da ez esan. Orda, jun pentsatzen, eta Makokik gure kazuela txiki hori aterako du, eta hortikan zenbaki aterako du Olaiak. Zukerren. Aprobetxatu nahi dut, eskerrak emateko Makokiri, gure keridoli, hemen beti gauzak iteituna, gure liderra, hemen. Ni bainat ere, gero hortikan dabil Miguelin hemen enderatzean, gero beste zurito bat eskatuko dizut, eskerrak asko. Eta baita ere jende gehiago daukagulan taldean, ungo gara desbelatzen urrengo astetan zehar. Oantxe neztako goratzen izena. Eta bero, noski, marruman zerbetzak ateretzen zikigula eta irekitzen digula taberna alduenean eta esfortzu handiarekin gainera. Ez da, eskerrik asko. Eta horixe, ez zenbaki atera da? 12. Nor du? Bai. Zerakazu, bat eta 2, solte dituzu. Ez da gainak 12? 12? Beste bat derako da. Igual atera kanpora, ezakit. 12? Beste bat, izan beharko da. Show must go on. Vale. Gauzat egin beharko dugu, Omarrek diska igual ditu 27 kopia etxean. Galdera bat egin beharko du eta gero beste bat zozketaz beharko dugu. Bai. Tori, Omar, galdera bat. En catalán. Sí. Eso. ¿Para cuándo temas en catalán y esperanto? No. La línea al siguiente disco, ¿qué tienes intención? O sea, ya tienes material, o sea, textos. Sí, tengo algún texto que otro. Sí que me gustaría un poco con, pues, un poco un toque más, no electrónico, me va igual, salsear un poco en ese rollito, un poco en plan
Pues sí, con más bajos, con más percusión, con todo eso. Y Denis también, pues eso. Polidistorsión. Eskerrik asko. Ez da inoiz hain luzea izan hau, 27. Hogeita zazpi. Bi zazpi. Oh, vale, Larraitz. Larraitz, osea. Zeongi, ez du zeria guainik anasikia da. Ez du inoiz aditu, ez. Leku bat hola gustatuko zitzaizun hola amesten duzuna jotzia zure kontzertu bat. Hola. Hau ezin da izan. Ametsa bete dut, Hola erraten zula leku, hor joko nun kontzertu bat. Ez que, ze galdera zaila. Ze berez oraindik ez dut lortu sobera disfrutatzea jendean zinen kantatze horretaz. Mino, a ber, pues festivalazo baten. Ni bakarrik hor estenatokin. Ez, igual ez da lekuan eretzat. Ez dakit, egia erran. Uda batin, iluna bar batin edo zen terrazatan. Listo. Ona. Bueno, badauka diskoa. Ja, eske... Bai, oparitzeko. Bai, eman hor, bai. Bai. Bueno, diskoa ematen badiegu, galdera bat egin beharko du. Claro. Vale. ¿Te importa que te metas estas canciones en TikTok? No. Vale, guay, te estoy haciendo vídeos, ¿vale? Ah, vale. Muy bien, me parece. Mira, algo que no hago yo, no hago fundamento. Ondo. Hori da, qué buena, mira. Vale, guai, beste zenbaki bat. Para ser trend topic, hombre. Gracias a ti, porque... Amaika, bat, 1-1. Amaika? Hor. Uste paperak aldatu dizkiola. Galdera errez bat, edo zein. Galdera. Zai ez esan? Lasai derne. Ondo. Ja, gaixua. Ze galdetuko izut? Ez que mira, tan nik erantzuten dizut, bai? Nahi duzuna, nahi batzu, nori izena duzu, ez hori ja badekizu kartelan gatik, ez? Bino, ez dakit, zer da hau? Bueno, badekizu. Badekizu zer? Kaja, soinu kaja bat, ez? Bai, buklean grabatzen duen katxarra bat, bai. Grabatzen du gauzak sonidu. Bai, guzti ezin duzu. Badekizu, ez? Errepikatu ditu. Ez que nola haunitzetan jende haunitzek ere ez du, oza ez dakit, ez da sobera ere ezagutzen hori, eta orduan haunitze galdetzen dute hori, zer da hori zikintzu hor? Zin sokorritu zait. Bai, aberaztu iten du, ez? Bai, sartzen juta hotxe desberdinak, eta bai. Bai, joaten da gehitzen dena. Eskerrik asko. Bueno, ederki, bukatzen juteko, ez dakit, galdera ema dukazu edo, ez? Ez. Ez, jazta, bueno, indegu saioa, eta, bueno, ondo pasatu duzu? Bai, itzongi pasatut, mil esker denangatik. Bai, dena. Osea, diskotik hasita, zeba azkenin zuk grabatu diazu. Bueno, bai. Eskerrik asko Makokiri, eskerrik asko nire laguneri dinari tortzagatik, eta hori. Eta eskerrik asko hori, tortzagatik aditzera. Azkenin ez daude aukera unitz, ez da, eta badirenin, probistu behar. Bai, nahi berriro esan dezaket, nahastu gabe, hemen jendeak ondo ondo pasatu dugula zure musika entzuten, eta nik uste momentu oso polita izan dela, hemen txoko honetan oleia edukitza. Eskerrik asko. Beraz, azkeneko kantuan, ez dakit, parentesi artean daukat izena, baina ametxekin jolasean, hola deitzen da. Bai. Bueno, ikusiko dugu. Mira, parte hartu duzu hori, kantan izendatze horretan. Bai. Hemen erabakiko txu. Bai, azkenean sorkuntza prozesua bakoitzarena baino jende lehen esan diazu gainera. Gero eta jende gehiago parte hartu, beraztasuna handiagoa da, eta iristen geran leku horiek ezberdinago dira. Hori da. Ederki, jolasean bukatuko dugu. Bai, eskerrik asko, denari tortzak.
etorkizuna apaindu nezakela, zenbat aldiz amestu izan dut, denborarekin jolasten nintzela, iragana oraina bihurtuz, etorkizuna apaindu nezakela. Baliteke honek izatea erokeri puntua, askorentzat amestea, ametxekin jolastea, nahi duzun hori pasatzea, tamets gaizto bihurtzean, amildegian bera erorita iristean, esnatzea, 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 esnatzea. Zenbat aldiz amestu izan dut, denborarekin jolasten nintzela, iragana oraina bihurtuz, etorkizuna apaindu nezakela, baina nik amesten jarraitu nahi dut, eta leku berriak ezagutu, inoiz ez bezala, inoiz ez bezala zueri besarkatu, baina nik amesten jarraitu nahi dut, eta leku berriak ezagutu, inoiz ez bezala, inoiz ez bezala zueri besarkatu. Zenbat aldiz amestu izan dut, denborarekin jolasten nintzela, iragana oraina bihurtuz, etorkizuna apaindu nezakela. Eskerrik asko. Marruma kulturala.